Kaixo, hirugarren atazan eskatzen digute baliabide bat aztertzeko, Intefetik, hemen aukeratuko dugu Intefeko baliabide bat, adibidez hemendik, euskaraz badagoen, Egingo duguna da, aztertu, ondo atal guztiak, gure ikasgaiko edo gure mailako baliabide bat, eta hori aztertu ondoren, esaten digu balorazio bat egiteko. Balorazio tekniko-zientifikoa eta balorazio didaktikoa. Hau egiteko ematen dizkigute fitxa batzuk, hemen dauzkazue, fitxa batzuk baloratzeko eduki hori. Hau PDF bada, baina hemen eduki edo baliabide horren inguruan gure iritzia eman genezake. Adibidez, edukia eta jarduerak alda daitezke ikasle mota bakoitzari egokitzeko. Baietz emango diot, eta horrela joango naiz iritzia ematen. Behin, atal guztiak aztertu ondoren, egingo dut PDF hau deskargatu. Deskargatuko dut, eta orain joango naiz atazara, ataz honetara, eta azpian eukiko dut fitxategiak igotzeko aukera. Honi emanda, edo honi emanda, fitxategia igoko dut, ordenadorera jetxi dudan alen, aukeratuko dut, eta igo fitxategia. Hemen daugat igota. Berdin egin beharko nuke beste balorazioarekin. Orduan, honi ematen diot, eta aukeratu beharko nuke, ja balorazio egin ondoren, jetxi dudan fitxategia. Orduan gordeko dut aldaketa, hemen esan behar dut hau nik egindakoa dela, eta klik honi emango diot. Horrelaxe, gorde aldaketak, eta listo. Bukatu dut ariketa.